egunon lagunak, zuekin Gandasegi ikastetxeko Bidebieta irratia. Gaur, otsailaren 1 da astelehena, eta 3. B mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik, Iraiak esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Ibonek jantokiko menuaren berri emango digu, eta ondoren txiste bat kontatuko digu Alexek. Kirolak eta urtebetetzeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari 2 gol sartuta. Idulizek penalti bat utzi egin zuen, eta pailak etxeita egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Ibon, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Iraia, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbenka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Alexek. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro helbiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean sokabana zuen bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu, eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak eta loroak erantzun zion. Zozoalako alborrera joango naiz mokos aurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Iratik. Gaur Jonen eta Maiaren urtebetetzea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizuete. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da denak lagunak. Segi Bidebieta irratia entzuten egunero. Gero arte, Bonaparte!